periferiaz aritu da Naroa, eta uste dute euskalgintzan, ez, da gainera behin baino gehiagotan tensioa, gure artean ere tensioa sortzen dituzten kontzeptuak direla, ez, azken boladan. Periferia eta arnasguneak, ez? Eta batzutan horixe bakarri behar izaten dugu gure artean trabatu eta etxaitu. Bueno, gazteak dena den Euskal Herri osoan dauzkagu, berdin da, eremu soziolinguistikoa edo zaugarri soziolinguistikoak zeintzuk diren. Eta bizkat oso ondo etorri zait honekin lotura egiteko Naroak periferia definitzerakoan aipatu duen gauza bat, ez? Periferia definitu du euskararekiko distantzia simboliko eta kognitiboa, ez? Hori ardatzean jarrita. Eta ez dakitzen bateraino arnasgune definitzen ditugun hoietan ere gaur egun distantzia simboliko eta kognitibo hori euskararen ganakoa zenbaterainoko arnasgune edo zentro den, ez? Zenbateraino ez ote garen denok periferia. Baina bueno, hori zerak Irati Odriozolak aleatuko digu hobeto, hain zuzen ere arnasguneak zenbateraino diren ekosistema. Irati Ueman ari da, teknikaria da, irakaslea da formakuntzaz, eta euskararen kudeaketan dauka egina masterra. Bale, bueno, guardion denai hasteko, eta lehenbizi eskerrik asko gaur hemen izateko aukera emateagatik, bai Euskalgintzan kontseiluari, eta baita ere Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetzari, ba, Uemantzat ere garrantzitsua delako, ez, udalerri euskaldunetako eta arnasgunetako gazten perfilaz edo, bueno, gazte hoiez aritzia ere. Ni berez gaur nentorren pentsatuta ni ere udalerri euskaldunetako gaztean itzala, Oiartzuarra naizelako, eta 32 urte, ba, esaten nun ba, nahiko gaztia bai. Baina, hasi ganean hau prestatzen esan diat agar irati txikita, ja, zu da honeko etzea talde hortan sartzen, orduan nik ere haiez itzen got gaztez. Bai, zoritxarrez. Hala da. Bueno, ikusi ezue pasain dut azkar, baino jarri dugu gazteak udalerri euskaldunetan aukerak eta itzalakoi jarri dugu izenburu. Eta pixkat, lehenik eta behin, saioaren egitura edo azalduko izuet, lehenik kokatu ingo ditugu pixkat udalerri euskaldunak eta arnaskuneak, bertako gazte zere haituko gea edo hainbat datu ekarri dizkizuegu, hizkuntza profila zaituko gea, hizkuntza jarduna zere bai, hainbat ikerketa inditugulako gure udalerritako gazteen perfila pixka bat fintze aldea edo, eta azkenik kontakizun baten beharraz edo hitz egingo dugu, eta ni ere, hasteko esate izuet, enato horremen barita magiko inongoekin, beraz, bueno, saiatuko gea pixka denen artean ba, forma ematen, honei, bai. Gero esan diate galdera erantzunetarako tartea ondirik ez daola, baina, bueno, bazkaltzea baldin bazatozteta lasai galdetu. Ez du pasa nahi? Horre apuntatzeko esan diate, bai. Oain bai. Bueno, orduan, lehenik hasiko gea pixkat, hemen zaudeten askok dauneko dakizkizuen datuak ematen, udalerri euskaldunak zer diren edo azalduko dugu lehenik, esan Ego Euskal Herriko datuak emango ditugula, Ipar Euskal Herriko herrizerrikako daturik ez daukagulako, ez delako jasotzen, euskararen ezagutza indizea 160-tik gorakoa dutenak dira udalerri euskaldunak, hor mapan gorriz markatuta ikusten dituzuen horiek dira. Eta nola esaten dugu udalerri bat udalerri euskalduna dela, ez? Ba, ezagutza hartzen da kontuan eta euskararen ezagutza indizea 160-tik gorakoa dutenak dira udalerri euskaldunak eta nola kalkulatzen da ezagutza indize hori? Ba, euskaldunak eta ia euskaldunen erdiak batuta kalkulatzen da indizea, bai? Hegoaldean 165 udalerri dira, udalerri euskaldun kontsideratzen dienak, Araban bat, Bizkaian 57 dira, Gipuzkoan 71 eta Nafarroan 36. Bai, beraz, 165 dira guztira eta hoietatik 101 Uemako kide dira. Beraz, gehiengoa Uemako kide da, bai? Ondo ikusten da anatzetik mapa txiki xamarra dira. Nahi igual, eh? Bai, listo? Vale. Eta udalerri euskaldunak perfilatu itugunean, oain arnasgune ez hitze egingo dugu. Arnasgune guztiak badia udalerri euskaldunak, baina udalerri euskaldun guztiak ez dia arnasgune.
Eta arnasgune kontsideratzeko udalerri bat, erabilera hartzen da kontuan, bai? Iñaki Jurrebaso eta Uemak, bueno, ba, intzuten hor sailkapen bat, eta mapan hor kolore desberdinez ikuste dituzue, gorriz ikusten dituzue, arnasgune bete kontsideratzen dienak 180-tik gorako erabilera daukaten udalerriak liateke, laranjaz ikuste dituzuen hoiek arnasgune erasanak liake, 160 eta 180 arteko erabilera daukatenak, gero urdin ilunez nagusitasunik gabeko udalerri euskaldunak, hauek ja ez liake arnasguniak, bai, euskarak nagusitasunik ez duen udalerri euskaldunak liake urdin ilunez ikuste dituzuen hoiek, eta erabilera 140 eta 160 artean daukatenak, eta azkenik urdin argiz edo, ez dakit ondo nabaritzen den, baino, argixiago dago, erdara nagusi duten udalerri euskaldunak, eta hoiek 140-tik berako erabilera daukaten udalerri euskaldunak dira. Kontuan hartuta denek ezagutza, ezagutza indizea, 160-tik gora daukatela, ba, ikusten da, ez? Erabileran, ba, alde nabariak daudela. Bai. Bai, kolan emango izkigu honek. Bale. Pisu demografikoa zitzen ingo dugu. Udalerri euskaldunetako biztanleria, 180 zida, 1900 urtiaz geroztik, baina Hego Euskal Herriko datu orokorra hartzen baldin badugu, 200 zida, 1900 urtiaz geroztik. Bai, orduan, udalerri euskaldunen pisu demografikoa txikiagotu indela, esango dugu. Euskeraz dakitenen kopurua gaina Hego Euskal Herrian hazi eginda, beraz, euskaldunen gutxiengoa bizi da udalerri euskaldun eta arnasguneetan. Eta gazteetan, oraindik ere, aldea handiagoa dago, izan ere, badakigu, gazteetan hazi dela barkatu ezagutza gehien, beraz, gazte euskaldunen gutxiengoa bizi da udalerri euskaldun eta arnasguneetan. Bai? Eta, bueno, importantia irutze zaigu, ba, bilakaera hori, ikustea, ez 1900 ez geroztik, ba, ikustezue, kurba, ba, bera iken ari dela, ez da? Eta udalerri euskaldunetako gazte zitzeiten hasiko geha oain, beraz, haien pisu demografikoa kontuan hartu behar da, alegia, esaten dugunean, euskeran ezagutza gazteen artean daola edatuen, kontuan hartu behar dugu honako hau ere, euskaldun gehienak, ez dia gazteak, ezkea. Gazteak, ezta? Orduan, ba, bueno, ba, hor ekarri dugu taula batean egia esan nahiko densuak diola aztertzeko, baina bueno, horrekin gehatu behar dugu, ez? Euskaldun gehienak ez dira gazteak, pisu demografikoa ez da aina handia edo gaztek pisu txikia dute gizartean eta beraz erabileran eragin apala dutela esan daiteke. Baino Hego Euskal Herriko datu orokorra eta udalerri euskaldunetako datua konparatuta, pisu demografiko bera edo bertsua dutela esan dezakegu, izan ere 114 da udalerri euskaldunetako gazteen pisu demografikoa eta 114an bueltan dabil ere Hego Euskal Herriko datu orokorretan gazteen pisua. Alare datozen urteetan uste izatekoa da gazteen pisu demografikoa haunditu ingo dela, izan ere aur gehiago daude gaur egun udalerri euskaldunetan gazteak baino. Eta, bueno, ba, hor etorriko da erronka, ez? Udalerri hoietan gazteak bizitzeko aukerak sortu beharko dira, edo aukerak gehiago sortu beharko dira, ez da? Etxe bizitza dela, edo lan aukerak diala, hor erronka bat badakagu eskuartean, ez da? Gazte hauek bertan gehatzia nahi badugu behintzat. Eta bueno, ikusten da mugak asko arindu diela, ez da, udalerri euskaldunetako eta arnasgunetako gaztiak igual lehen imaginatze genitun behaien herri, ja, nola herri, alai, eta mendialde edo itxas iskin batian bizidian gazte gisa, eta ba, aniteute bizitza, eta bai, baino pantailek ekarri dute ba, mundu zabaleak gehiago, ez, zabaldu diala gazte hauek, edo bueno, mundua irekitzen zaigula pantailetatik, ez da, udalerri euskaldunetako gaztiak ez dia bakartuta bizi, eta haien hizkuntza praktiketan udalerriaz aragoko eragina dago, ez? Eta gaina ikusten egia, ez? Globalizazioakin geroz eta handiagoa dela eragin hori. Eta hizkuntza profilaz aituko gea hortarako urrengo bakizu askarni joa, askarri baldin bada abisatu bai. Hizkuntza profilaz arituko gea eta hortarako ezagutza aipatuko dugu lehenik,
Bueno, ezagutza badakigu unibertsalizaziotik gertu dagoela udalerri euskaldunetan, hala diote inkesta soziolinguistikoak eta Euskal Autonomi Erkidegoko zentsuek, Euskal Autonomi Erkidegoko zentsua jarri dugu irudian, eta jarritugu 10 eta 24 urte artekoen datuak, ba pixkat ere datozen urtetako joerak ikusi ahal izateko, eta Euskal Herrian oro har bezala, udalerri euskaldunetan ere, nabarmen hasi da euskeraz dakiten gazten ehunekoa, bai, 17 puntuko igoera izan du. Baino, distantzia gehiota nabarmenagoa da gazteen ezagutzaren eta udalerri orokorraren ezagutzan artean. Alegia, 1981garren urtean, 3 puntuko aldia zegoen gazteen ezagutzaren eta udalerrian orokorrian zegoen ezagutzaren artean. Eta 2021ekoa da azken datua, eta okerrez banaiz, bai, 20 puntuko aldia zen 2021ean, gazteen ezagutza datutik udalerriko ezagutza orokorrera 20 puntuko aldia zeon. Horrek ze esan nahi du? Ba, beste orue bat jartzen dula etorkizunea begira, positiboa dela hori, geota gazte gehiagok dakite udalerri euskaldunetan euskeraz, baino gaurko gazteentzat egiturazko oztopo ere badela, beraien herrian ezin baitute euskeraz behaiek nahi bezain beste hitz egin, ezta? Edo gustatuko litzaiguken bezain beste, beraz. Diferentzia gero ta hundiagoa dago gazteetatik gainontzeko taldeetara. Eta, bueno, udalerri euskaldunetako gazte gehienek etxean jaso dute euskara, eta hori, bueno, dakigunez, oinarri sendoa da gazteen hizkuntza praktiketarako. Euskara etxean jasotziak gaitasuna ez eziko ituretan ere badauka eragina. Transmisioa beraz beste inon baino sendoagoa da udalerri euskaldunetan, baino askotan uste izaten da transmisioa autopertsonala dela, eta testu inguruak ere, noski, badauka eragina horretan. Aldaketa bat ari da gertatzen ala ere, eta hau eskoletara tailerrak ematea eta jutegeanean geroz eta kezka handiagoa daukate irakasleek. Eta da, familia tipologiak aldatzen nahi diela, eta ez dut esaten kezka zerbait negatibo gisa, baizik erronka gisa, ezta? Familia tipologiak aldatzen nahi dira, udalerri euskaldunetan, gero eta familia gehiago dira, etxean adibidez euskara baino hizkuntza gehiago hitz egiten dituztenak, alegia etxean elebitan aritzen dienak gero eta familia gehiago dira, euskaraz eta gaztelaniaz aritzen dienak, baina beste erronka bat ere badaukagu, eta da hizkuntza aniztasuna geroz eta handiagoa dela baita ere udalerri euskaldunetan. Hizkuntza aniztasuna, kultura aniztasuna, bai? Orduan, ba bueno, hor badazkagu beste erronka batzuk kontuan hartu beharrekoak, eta lehenbailen ere ba horrekin lanean jartzen hastekoak, eta honeko hasi gea. Esan bezala, udalerri euskaldunetan gehienek euskara etxean jasotzen dute, baino gero eta gazte asko jasotzen dute, baino gero eta gutxiago dira, esan dugu. Bai, orduan, ikasleen herenak dira, gaur egun zuek jakiteko datua, euskara etxean jasotzen duten gazteak. Gero eta gehiago dira udalerri euskaldunetan, etxetik kanpo euskalduntzen, eskolan nagusiki eta herrian euskalduntzen dien gazteak. Bai, datu esanguratsua iruitzen zaigu hori botatzeko. Oain, bai. Eta etxeko erabilera, bueno, ba, euskararen eta erdaren erabilera parekoak dira gazteen etxeko erabileran. Alde esanguratsua dago ezagutzan eta etxeko erabileraren artean, zeudalerri euskaldunetako gazteek 183 dakite euskeraz, baino 129 erabiltzen du etxean euskara. Beraz, gazten bizkar jarri behar dugu hori edo gazte zitze egin behar dugu hortaz zitze egin nahi geanean etxeko erabileraz, jakin badakigu gaztek eragin txikia daukatela etxeko hizkuntza ohitura finkatzerakoan. Aurrek akaso bai, gurasoak aurre jaiotzen dianean hasten dira erabakitzen ez, ze hizkuntza hitz egingo dugu etxean edo, bueno, hasten baldin badia. Baino gaztek ez dute finkatzen, ez dakate eragin zuzenik behintzat edo ikusten da etxeko hizkuntza ohitura finkatzeako garaian. Udalerri euskaldunetako gaztek, beraz, gero eta gutxiago egiten dute etxean euskaraz. Eta arnasguneetan gazte gehienek egiten dute etxean euskaraz. Izatez, batez ere, beraz, erabileran nabari da udalerri euskaldunen eta arnasgunen arteko alderik handiena, ezagutzan baino handiagoa dago, baino arnasgunetako etxeetan ere galera gero eta nabariagoa da. Gero eta etxe gutxiagotan hitz egiten da euskaraz arnasguneetan ere. Baino berriro diogu, galera hori ezin daiteke gazteen bizkar jarri, baizik eta kontuan izan behar da, etxeko egoera horrek zer eragin daukan gero gazte horien hizkuntza portaeretan edo hizkuntza ohituretan. Bai.
gazte gehiagok dakite euskeraz beraz, baino euskeraz egiteko egokiera gerota hobia da? Hoi da, ez, luzatu nahi dugun galdera gure ustez eta, bueno, datuak ikusita, azken hamarkadetako bilakaerari ere erreparatuta, ba ez, euskeraz hitz egiteko egokiera, ez da hobia udalerri euskaldunetako eta arnasgunetako gazteentzat, ez? Bueno, ba, ikusten da kontrakoa dela, ezta? Eta hizkuntza jardunaz hitz egiten, erabileraz hitz egin behar dugu. Umeen ondoren udalerri euskaldunetan eta arnasgunetan gazteek egiten dute euskeraz gehien, hala gertatzen da Euskal Herrian ere eta baita UEMako herrietan ere, baina badira ñabardura batzuk gaur hemen zuekin partekatu nahiko genituzkenak. Batetik, 2017ko erabilera baino apalxeagoa neurtu dela azken erabilera neurketetan 2021ekoetan eta beste jaitsiera zantzu batzuekin ere bat dator datu hori. Eta bestetik, ikusi behar da gazten eta aurren arteko erabilerak nondik daukan aldea, ezta? Gazten arteko harremanetan apalxeagoa da euskeran erabilera aurren arteko harremanetan baino gazteek gehiago hitz egiten dute euskaraz euren artean ari dienean helduekin ari dienean baino, bai? Beraz, horrek erakusten du lehen aipatu duguna, ezta? Gazten bizkar jarri behar dugu. Edo helduok ere badaukagu horrez, zer esana eta zer pentsatua eta pixkat diskurso horrekin ere etorri nahi genuen gaur kontan. UEMako udalerritako kaleko erabilera datuak aztertzeko, hauxe ekarri dugu, zenbat eta erabilera apalagoa herrian, gazteena ere apalagoa da, zenbat eta erabilera altuagoa izan herrian, hor eskubiko aldian ikusten ditugun borobil horiek adierazten dute, kaleko erabilera orokorra anatzekoak edo ikusten ez baizue, beko aldian dauna da, eta gazteena ezkerraldeko hori, orduan hor borobilak nun batzen dien, ba ikusten dugu gazteen erabilera udalerrian haundia dela, herriko erabilera ere nahikoa haundia denetan, eta are haundiagoa dela gaina orokorra baino udalerrian erabilera apala denean gazteena ere ba apala dela. Nolabait gazteen erabilera indikatzaile bat da, herriko erabilera nolakoa den, ez da. UEMako udalerritako kaleko erabileran datuak aztertziak argibide batzuk ematen dizkigu, eta orain beste mapa batzutara edo begira jarriko gea. Udalerri euskaldunetako eta arnasgunetako gazteak lehen esan dugun bezala ez dielako isolatuta bizi euren herrietan, eta beste mapa batzutan ere mugitzen dira dakigunez, ezta? Beren udalerriko muga fisikoetatik harago eskualde buruak esateako oso garrantzitsuak izaten dira kasu hontan. Edo eguneroko bizi moduan ahozkoa ez den praktika hainbat ere egiten dituzte, gero eta gehiago, ezta? Eta lehen aipatu ditugu pantailak, egiten dituzte eta guk ere egiten ditugu, ez. Hemen pantailetan bizigia guztiok, ezta? Gero eta gehiago. Beraz, udalerri euskaldunak eta arnasguniak ez dira bakartutako eremuak, gazteentzat ere, ez, noski. Eta arnasguniak eta udalerri euskaldunak ez ditugu irudikatu behar modu idilikoan, ezta? Ez ditugu idealizatu behar. Erabat euskara nagusi duten eremuak dira edo udalerri euskaldunetako gazteak euskeraz bizi dira. Ze uste dugu irudikapen horrek okerrak ere izan ditzakela eta kalteak ere ekar ditzakela. Zemozu azte, ondo, bai, ni ez hain ondo bain. Bale, nahira, aurrera. Bueno, esan dugu ez, irudikapen okerrak arriskutsuak izan daitezkela, eta irudikapen okerroiek batetik udalerri euskaldunetan bertan ere badaude. Alegia gazteek pentsatzen dute hemen dena egina daukagu, eta oso herri euskalduna da, eta ez dakagu hemen inolako arriskurik eta babestuta gaude. Eta gure ustez ezagutza soziolinguistikoa falta da, ez? Agerikoa da hori, eta UEMak bereziki alegina hortan jarrita dauka, ezkuntza proiektu bat daukagu edatu izenekoa, aurrezkuntzatik batxilergoraino
Ba, batxilergoarainoko proposamenak ditugu, unitate didaktikoak eskaintzen dizkiegu gure herrietako ikastetxeei, hain justu honetarako, ez? Soziolinguistikan gazteak eta aurrak txikitatik trebatzeko, ahalduntze bide horretan sirimiri efektua sortu nahi dugu, hezkuntza formalean eta ez formalean eragin nahi dugu, ez formalean gazteak saretzea nahi dugu, hain justu honegatik guztiagatik, ez? Ez daite zen irudikapen oker horietan gelditu eta guk nahi ditugu gure herrietako gazteak ahaldunduta eta batez ere ba hoxe ez, kontzientzia horrekin, ez? Eta gure udalekuak horregatik ez du alperrik salto izena, ez? Inertziatik, ze gure herri askotan egia da gazteek eta aurrek inertziaz hitz egiten dutela euskeraz, gero eta gutxiago baino oraindik ere bai eta oso gazte eta aurre euskaldunak ditugu gure herrietan, baino inertzia horietatik kontzientziera salto egitea ere UEMaren ustez importantea eta estrategikoa da, eta horregatik saiatzen gai bat ekimenen bidez, hori horrela izan dadin, ez da. Kanpotik ere horrela ikusten dira udalerri euskaldunak edo ez dakitzuek nola ikusten dituzuen, nola imaginatze dituzue udalerri euskaldunetako aurrak, gazteak, nerabiak, ez dakit, nik uste irudioi badaula, ez, oso gazte euskaldunak dira, ez dakit, jatorrak, eta ala dira, eh? Baina, aniztasuna gure herritara ere aspaldi iritsi zen, ez da? Eta, bueno, hemen buruakin baietz izten dute batzuk, eta alaxe da, ez? Ni ere udalerri euskaldun bateko gazte izandakoa naiz. Baina, esan nahi dut, gure herrian dauzkagu euskeraz nekez hitz egiten duten gazteak. Eta Bilbon daude euskeraz primeran eta gaitasun handiz hitz egiten dutenak, ez da? Orduan, leheno aipatu duzuen adibidea, ez da? Osondo hitz egiten duzu Iruñakoa izateko. Udalerri euskaldunetan ere badaude euskeraz nekez aitzen dienak, eta periferiatan badaude euskeraz oso trebe aitzen dienak, ez da? Orduan, idealizazio horietatik aparte jun behar deula, bai udalerri euskaldunetakoak, bai gure herritako kide dienak, baino baitare kanpotik ere ez gatzuzuela hola edo ez dituzuela hola idealizatu behar gure ustez, ezta? Ze, dikotomia antzu bat ere sor dezake horrek, ez? Udalerri euskaldunetako gazteak eta beste eremu batzuetakoak kontra jartzea eta denak, norabide berian goaz, ez? Arraunean eta hori importantea da. Nola goaz? Bale, 10 gutxi dira. Kontuan izan behar dugu gainea, aipatu dugu denak norabide berean goazela, eta gainea normalean norabide berak hartzeitugu nean, batzutan gauza negatibotan hartzeitugu ere bai, ez dakit ze pasatzen den, baina pantailetan dena goaz norabide berean, udalerri euskaldunetan eta ez euskaldunetan, ez da eguneroko ahozko jardunean egon daiteken bezalako diferentziarik, udalerri ez euskaldunetatik euskaldunetara edo arnasgunetara, eskaintza murritzak dira, erdera nagusi duten testu inguruak dira, eragina handia dute, erabilera mota hoietan eta pantailetan arnasgunerik edo babesgunerik ez da, ezta? Eta kontsumo horrek badu eragina ahozko jardunean, esan bezala gu geoz eta gehiago aigia jasotzen ikastetxetatik kezka hori, gure gazteak erdaraz kontsumitzen dute eta erderaz aitzen dira gero adibidez jolas simbolikoan aurrak kalian daudenean, hori oain arte etzen gertatzen, adiez amezketan lehengoan izan itzan, hori oain arte amezketan etzen gertatzen eta oain gertatzen hasi da, ezta? Eta alarmak piztu dira, bai? Eta pantailen eragina da irakasle horien ustez, eta baita, UEMaren ustez ere ez, erdera, belarritik eta begitik sartzeko plaza dira pantailak, eta ikusi behar dugu gaur egungo utxune galantorrek zenolako eragina izango duen, ba, hemendik gutxira edo gazte horien hizkuntza praktiketan, ez? UEMako udalerritako eskoletatik, esan bezala, esan eta esan. Ahi zaizkigu, kezka hori mai gainean dago, eta gu haigea, gure hezkuntza proiektuakin eta beste hainbat proiekturekin, hori, ez dakit, iraultzeko, ez, zaila da, ez, txikitik iraultza itia, baina bintzat horrei bide eman aian edo. Gaina pantailetan gazteak ez dira hartzaile huts sortzaile ere, badia, ez da? Iaz, inkesta zabal bat ingenun UEMako herritako hainbat ikastetxeetan, hainbat ikastetxe ez ikastetxe denetan, ez dakit, milaka inkesta pasagen itxun, ez dakit, esageratzen egin izan 16.000 esaten dudanean, baina hortzien nun bait, edo zen miren, arpegi erraroa jarri ezu, ez dakit, asko zian, horrekin gilditxu. Eta kontsumoaz ezetzik, sorkuntzaz ere galdetu genien,
Eta nabarmena da erderaz aitzeko joera eta erderaz aitzeko plaza badiela sare sozialak udalerri euskaldunetako gazteentzat. Gazte hoien ahozko erabilera aitortua ehuneko 75 ingurukoa da, baina euskeraz gehien egiten duten sare sozialean, Instagramen, 50%-ekoa da euskeraren erabilera. TikToken eta Twitchen askoz ere apalagoa, 15%-ekoa. Gure ustez horiek tentuz hartu beharreko datuak dira. Aldi berian datu horietatik ondoriozta daiteke hizkuntza autokontziente bat ere badaola gazte hauen aldetik, eta zergatik horrelako aldea Instagramen eta TikToken eta Twitchen artean? Ba urtean ikasle askorekin egiten ditugu alduntze saioak eta hoietan kontrastia egin ondoren esan digutena da zeinentzat ari diren horren arabera hautatzen dutela hizkuntza, ezta? TikToken eta Twitchen edonorentzat ari diela eta orduan erdarak dira nagusi batez ere gaztelania eta Instagramen lagunentzat edo jarraitzaileentzat ari diela eta naiz eta lagunentzat aritu, ahozko erabileratik Instagramekora ba distantzia handia dago, ezta? Asko jaisten da euskararen erabilera. Berriz ere beraz testu inguruaren garrantzia, ez dago babesgunerik pantailetan edo eremu hoietan eta hor ate gure ustez arriskutsu xamar bat zabaldik daukagu. Benga, bukatzen nahi da. Oen gehiagia, ez? Bale, bueno, ba, uste dut, igual, lehenago eta dena bukatuko dudala, zenola, aurrekoak, hain, ez? Deskuadratu dudit, eta azeleratu inaiz, bueno, bukatzeko. Gazten egoera soziolinguistikoan aldaketa nabarmenak gertatzen nahi dira, eta, bueno, ikusi dugu, udalerri euskaldunetan bereziki hori nabari dela. Ezagutza kasik, lehen esan bezala, unibertsalizaziora iritsi da, eta horrek mai gainean jartzen dizkigu ba, aukera, baino baita ere erronka eta galdera berriak, ezta. Gazteentzat adibidez antolatutako jarduera guztiak euskara hutsez egiteko aukera, adibidez, ezta. Baino aldi berian, nabarmena da ezagutza hori erabilerara eraman ahal izateko egiturazko oztopoak dituztela gazteak, aldaketa sozialek zuloak sortzen dizkigutela. Eta galdera bada, gure ustez, ueman ustez hemen funtsezkoa. Udalerri euskaldunetako eta arnasguneetako gazteentzat duela 20 urte baino errazagoa da egun behaien herrietan euskeraz bizitzea? Eta ala ezpada, gazte horiek zer behar dute hori ala izan dadin, ezta? Euskeraz bizitzeko amets horretara edo gure amets horretara behintzat iritsi daite zen zer behar dute? Zer behar dugu aldatu gure herrietan? Ta, ba, gure ustez, gai horrekin lotuta badago ariketa bat oso importantea dena, eta da kontakizuna. Euskararen indarberritze prozesuan badago ariketa oinarrizko bat, kontakizunarena, euskararen indarberritzea kontakizunik gabe, ba, ez dakit nekezagoa izango da behintzat, gutxienez, kontakizun bat ehotuta bizitu ginen, ez, udalerri euskaldunetako gazteaiek, baina igual kontakizun hori berritu beharra dago, belaunaldi berrientzat baliozko kontakizun baten beharra jartzen dugu mai gainean eta ezinbestekoa da gazteek berek eurek, ez, sortzea kontakizun hori. Gazteek sortzea gazteen errealitatetatik abiatuta. Entzuten dugu askotan etorkizuneko gizartea, etorkizuneko gazteak, ez gazteak gaur dira, aurrak gaur dira eta behaiek sortu behar dituzte behaien kontakizunak eta guk bidea erraztu behar diegu, eta hortan uste dut, batzutan hankamotz ibiltze gehala jendartean, ezta? Bide eman behar diegu, eta ez kontakizuna guk eraiki, eta horrekin bukatu nahi nuke, ez? Uema saiatzen da gaztei plazak eskaintzen, horregatik sortzen egiten dugu salto udalekoa adibidez, eta guretzat adibidez oso pozgarria eta datu bat ematearen, iaz 100 gazte etorri zen gure udalekura, eta 50-etik gora gazte elkartu ziren behaien kabuz gero, egun pasa bat egiteko, eta hori guretzat, hori da, ez? Behaiei plazak sortzen bidea erraztea, eta gero behaiek egin dezatela, sordezatela, sare datzela, eta hortik. Hortik dela bidea uste dugu edo sinisten dugu eman. Eta, ba, hoxe, eskerrik asko, 2 minutu lehenago bukatu dut.
Txoine, azkeneko pantalla falta zaiteta. Ah, ez, etzen hor. Hor. Ni esker. Eskerrik asko irati, bi aldiz, bat ekarpenagatik eta bi gainera denbora berreskuratzen laguntzeagatik. Eskerrik asko.